Euskarari eta zinemari buruz hizketan ekingo diogu gaurko saioari. Izan ere, Euskarak 2023an Hego Euskal Herriko zinema komertzialetan izandako presentziari buruzko datua iritsi zaigu. Eta benetan da baxua, 2,48. Pantailak euskarazek, euskal ikusentzunezkoen aldeko ekimenak, eta horren partaide den zinemak euskaraz ekimenak egin dute azterketa, eta gurekin da ordezkarietako bat, Xumar Altzugarai, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. 2,48, datu benetan baxua dela aipatu dugu. Baxua eta zer gehiago, ze irakurketa egiten duzue? Bueno, tamalez, datua ez da berria, iaz ere atera genuen prentsagoar bat, azterketa berdina eginez, 2022an emaitza berdinak ematen zituen, eta nahiko kezkagarria iruditzen zaigu. Estreinatu ziren 574 filmetatik, 14 bakarrik ziren euskara hutsean, eta hori aipatutakoa 2,5 ere ez da iristen. Hori estreinaldiei dagokionean film horiek estreinatu diena, baina behin film horiek estreinatuta aste batzuz egoten die karteldegian, eta euskaraz direnen kasuan gutxiago aguantatze dute, orduan emanaldi gehiago egoten dira gazteleraz film horien kasuan, orduan emanaldi kopurua kontuan hartuta 2023an 1% ere ez da iristen datua. Beraz, datu erabat kezkagarria, Hego Euskal Herriko datuekin egin dugu irakurketa, Ipar Euskal Herrian ez ditugu datu zehatzak lortu, baina jakin badakigu egoera are okerragoa dela, are kezkagarrigoa, orduan, nahiz eta datuak ez dauki aipatu nahiko genuke Ipar Euskal Herriko egoera ere. Irakurketa hau irauli beharra dagoela, zinematan sistematikoki baztertuta gaude euskaldunok, eta horregatik egin genuen agerraldia hizkuntza eskubideen behatokiarekin batera, sistematikoki baztertuta gaudelako euskaldunok, eta inondik ere ez delako oreka ematen, Hego Euskal Herrian dauden bi hizkuntza ofizialen artean, gazteleraz 100 estreinatu ziren, eta euskeraz aipatutakoa ez, 2,5 ere ez da iristen. Orduan, desoreka erabatekoa da, eta uste dugu neurriak hartu behar diela egoera aldatzeko. Guztiok ulertzeko zer da zehazki 100 horren barruan sartzen den hau da, euskaraz zein modutara egon daiteke presente zineman? 2023an 4 euskal ekoizpen egon dire, euskara hutsean ekoiztutakoak, Irati izan zela fikziozko film bakarra, eta gero 3 dokumental karpeta urdinak, Tetuan eta Bidasoa, Fermin Muguruzarena, 4 horiek euskal ekoizpenak. Gero beste 3 egon ziren euskal ekoizpenak, baina eleanitzak, ez ziren euskeraz bakarrik, eta 10 film bikoiztu dire Jaurlaritzaren zinema euskeraz programaren barruan, animaziozko 10 film, ume txikientzako. Orduan denetara 14 film euskara hutsean izango ziren, 4 euskaraz sortutakoak, gehi 10 bikoiztutako horiek, eta gero euskara presentzia txiki bat du beste 3 film horietan, 20.000 espezies de abejas, Gelditasunek aitzean, eta El sueño de la sultanan. Aipatutakoa, bikoizketan ez dago politika bat, ez dago estrategia bat, gaur egun, pantaila euskarazen ustez, orduan zine Euskadiren bitartez 10 film bikoizten dire, 10 film horiek gainera ez dire inolaz ere izaten erreferentziazkoak, izaten dira normalean nahiko ez ezagunak, pelikulak, eta umei zuzendutako bakarrik helduen kasuan ez da film bakar bat ere bikoiztu, helduentzat, eta azpitituluen kasuan ez da film bakar bat ere azpititulatu euskeraz, helduentzako. Zinema komertzialei buruzari gara, gero udal zinearetotan eta filmotekatan eta abar, egoten dire bestelako emanaldiak, eta zorionez badaude bestelako ekimen batzuk eta hor datu pixkat hobiak egon daitezke, baina jende gehien mugitzen den hirietako zinema komertzialetan, horixe da panorama, helduentzat euskeraz ez da ezer bikoiztu, umeentzako 10 film, eta horixe azpititulatu ere bakar bat ere ez. Hainbat gauza aipatu dituzu, esate baterako, baliabideak aurrei zuzenduta ez da, daudela batez ere. Dozein kosetan hori horrela baldin bada zer gertatzen da gero, adin batetik aurrera, aisialdia gazteleraz jasotzea beste aukerarik geratzen ez bada. Kezka sortzen duen gai bada, dudarik gabe. Egia da, animaziozko film horietara euskaldunok militantziaz bada ere joaten gara, herrialden arabera esoreka gehiago dago, Gipuzkoan adibidez emaitza onak lortze dituzte zine Euskadiko film hauek,
baina egia da, adin batetik aurrera gerota gehiago, gure kasuan, gure etxean bertan, gerota gehiago kostatzen da film horiek ikustera eramatia seme alabak, inork ezagutzen ez dituen filma dielako, eta ondoko aretoan igual dago Super Mario, edo ez dakit, Wish azkenekoa Disneyena, edo orduan gerota gehiago kostatzen da, eta hori adin bateraino, adin batetik aurrera, egundoko utxunea dago, ez dago inolako eskaintzarik zinemetan, orduan kezkagarria ikusten dugu azkenean pantailak euskarazetik uste dugulako pantailetan aisialdian eta gaur egun aisialdia oso lotuta dago eta gazteengan gehien bat pantailekin, hor gozatzen dugun hizkuntzan arabera gero horrek eragin zuzena dula gure hizkuntz ohituretan, ez? Ikusten ditugu datuak hor daude euskararen kalera bilera gazteen artean gero eta baxuagoa dela. Ez da izango bakarrik pantailengatik, badakigu faktore gehiago egongo die, baina iruditzen zaigu pantailena faktore importante bat dela. Ni adibidez Dragoi Bolan belaunaldikoa naiz. Gu egunero ikusten genuen Iluna Barretan Dragoi Bola ETV baten, eta biharamunean ikastolako patioan hantxe ibiltzen ginen, ez? Hau ordainduko dira, katxalot, doilorra lakoa, ez da gize. Noski eragiten dutela ikusentzunezkoak, aisia ze hizkuntzatan egiten duzun, noski eragiten dula gero hizkuntza ohituretan, ez? Egia da, urte dexente pasa dire, orduan ez zegoen gaur egun dagoen aukera, streaming plataformak, gazte pila batek pasatzen dituzte ordu pila gaur egun mugikorrakin, YouTubeen, TikToken, Twitchen, baina, klaro, ari dire ikusten, YouTuber, gamer, TikToker, euskaldunak ez direnak gehien bat, ez? Ordu pila pasatzen dituzte, gazteleraz, frantsesez, beste mila hizkuntzatan jasotzen informazio hori dena, eta orduan aisia lotzen da zuzenean euskerazten bertze hizkuntza horiekin, eta horrek dakar gero hizkuntza ohituretan, erreferentetan, denean, erabateko galera euskaran aldetikan noski. Aipatu duzu jasotako datuak zine areto komertzialetakoak direla, hiriburuetan eta daudenak nagusiki. Herrietako, areto txikiagoetako errealitatea zein da? Zorionez, udalek eskumena duten lekuetan, badakigu alegin egiten dela programatzeko ahalik eta gehien euskeraz eta bar, eta zorionez, alegin horri esker, datu zehatzak ez ditugu, baina badakigu emaitzako biak direla. Aipatu nahiko genuke ere, prentsa aurrekoan aipatu genuen, aurten 2023an martxan jarri zen Zinuema, Tinko Euskal Elkarteak eta UEMak elkarlanean programa pilotu bat, proba moduko bat egin zuten UEMako 3 herritan, 3 hilabetez ikusteko ea zenbat baliabide beharko litzaken asteroko euskerazko eskaintza bat emateko zinemetan. Eta egin zen 3 hilabetez proba aldi hori, eta balorazio agitz positiboa egin da, Zinuemari buruz guain ikusi beharko litzake, printzipioz €1.000.000 inguru izango litzake UEMako herri guztietan astero euskerazko eskaintza emateko zinemetan, eta iruditzen zaigu ez dela diru kopuru handia, baina noski udaletatik haratago doan aurrekontu bat izango litzake, ikusi behar da, baina printzipioz balorazio ona egin zen, eta aurrera jarraitzeko preste egongo lirake, baina ikusi behar da, ja ze bide egiten duen, baina zorionez udal eskumenetan aldena ikusten dugu udal dexente egiten ari dela, eta postekoa da. Alere aipatutako hirietan da ikusle gehien, emanaldi gehien ematen dienak, eta hor da pixkat irauli beharko litzakena egoera hau. Behar dira xumar baliabideak produkzioak euskaraz sortzeko, euskarazkoak ez direnak euskaratzeko, eta ostean horiek ez da gure karteldegietan zintzilikatzeko laguntzak. Hori guztia behar da. Dena behar da. Dexente behiratzen dugu pantailak euskarazetik Kataluniara, urte dexente aurrerago doazelako gai hauetan guztitan. Adibidez, Katalunian badute zinemaren legea, legez araututa dago 150% eskatzen zuen Kataluniako zinemaren legeak, estreinatzen den filmen 150% katalanez ere estreinatu behartzela bai bikoiztuta, bai azpidatzita. Gero, auzitegi konstituzionalak atzera botazun 100 kopuru hori, forma akats bat argudiatuta, baina 125-era jetxizun. Orduan, printzipioz gaur egun 125 behintzat erabat ez da betetzen, baina kopuru askoz potenteagoak die. Horreri eskerrak, lege horreri eskerrak eta Generalitateak aspaldi ikusizun estrategikotasun hau pantailena, katalanen kasuan ere, eta baliabide eta aurrekontu potenteak bideratzen ditu katalanez bikoiztera eta azpidaztera, aipatzearren 2023an Katalunian katalanez estreinatu diren film batzuk, Barbie, Oppenheimer, Batmanen azkena, Indiana Jonesen azkena, Spidermanen azkena, Disneyen azkena, Wish, Super Mario, Elemental, Pixarren azkena,
Ninja Dortokak, eta gero animean ere, dexente Conan Detektibea, Slam Dunk, Evangelion, eta askoz gehiago, hauek batzuk aipatzearen orduan ikusten da, realitate nahiko desberdinak diela, borondate handia dagoan, eta gehien bat legez araututa dago zinemetan estreinatzen dien horiek katalanez ere egon behar diela, eta gaur egun, behin zinemetan katalanez behartzen baldin maituzu eta bikoizketa hori baldin badago, gaur egun zinemetako film gehienak plataformetan bukatzen dute gero, eta bikoizketa horrekin doaz, katalaneko bikoizketa horrekin, bai HBO, Netflix, Prime eta barretara, ez? Orduan, iruditzen zaigu klabia dela zinemetan hau arautzea, ikusi beharko litzake ze lege konkretu eta abar, baditugu adibideak, harremanetan gaude Kataluniako Generalitatearekin, pantailako euskarazetik, harremanetan gaude Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailarekin ere, gauzak nahi baino poliki doaz, baino uste dugu beharko litzakela bat legez arautu eta aipatu duzuna aurrekontuak eta diru laguntzak bai ekoizpenerako, euskaraz ekoizteko, bai bikoizketa eta azpidatzitarako. Estrategia bat behar da, eta iruditzen zaigu gaur egun ez dagoela estrategia ere. Eusko Legebiltzarrak urri amaieran onartu zuen euskarazko ikusentzunezkoen aldeko adierazpena. Zer espero duzu hortik etortzea? Ikusi beharko da, harremanetan gaude aipatu bezala, egia da guk pantalla orotarikoak hartzen ditugu gure baitan, eta hasi bideojokotatik hutsaren hurrengoa dela euskara gaur egun, plataformak, zinemak, sortzaile plataformak ditzen diguna, bai Twitch eta aipatu ditugun TikTok eta abarrak, orduan saiatzen gara zera esparru guzi horietara iristen eta denetan bermatzen euskararen presentzia. Oain egin dugun agerraldi hau zinemen inguruan izan da, datuak errex aztertzeko modua dagoelako, beste datu batzuk eta zailagoa die, ikusi beharko da. Azkenean borondate kontuare bada, hauteskundeak ere hurbiltzen ari dira, bagabiltza alderdiekin eta biltzen eta pixka beraien programetan eta euskararen inguruan eta neurriak eta proposatu ditzaten, eta neurriak gero aurrera begira aurrera eman ditzaten, gure gati balitz gauzak askoz aurreratu egongo litzake, orduan ikusi behar da, pixkat alde guztietatik ze borondate dagoen, gaur-gaurkoz behintzat gu lanean segitzeko prest, harremanetan segitzeko prest, eta aipatutakoa Katalunian badugu ispilu eder bat, lan haunitz aurreratu dituztean, beraiken harremanetan gaude, kultura sailari ere esan diogu, jarri Kataluniarekin harremanetan, urteak dituzte ja plataformekin, zinematan eta lanean, ikusi behar, baina gu behintzat hortxe segituko dugu, lantalan. Eta bien bitartean, primeran plataforma ere aurkeztu zen, ez da, irailean, abian da, eta horri eskerrak badugu euskara ikusentzunezkoen mundu digitalean hortxe posizionatzeko tresna ere. Bai, tarteka jasotik dugu berri pozgarriak, pantailak euskeraz ekimen bezala oain 2 urte terdi edo sortuko zen, eta handik hilabete gutxira edo manifestu bat aurkeztu genuen, Euskalgintzako 40 taldetik goran babesarekin, eta 10 puntuko manifestu bat zen, eta zorionez puntutako bat zen Euskal streaming plataformat behar genula, oain dela 2 urte terdi, eta gaur-gaurkoz posten gara primeran iritsi izana. Beste puntotako batzuk ere betetzen ari dire, aipatutakoa plataformekin eta pantailako euskerazek egin duen lana dela medio eta lortu dugu. Netflix, Prime eta barrek bai bikoiztea, bai azpidaztea eduki desente, lan desente dago egiteko baindik plataformetan, baina behintzat puntu batzutan bagoaz aurrera eta pozgarria da. Primeran erire ongi etorria eman genion, egon ginen, Tabakaleran aurkezpenean noski, eta gure ustez guk nahiko genukena da Euskaldunon erreferentziazko plataforma bihurtzea. Hortarako lehenengo egunetik esan duguna montatu da nolapait plataforma bera, oain garrantzitsuna izango litzake, egunez egun eduki erakargarriz, interesa piztuko duten edukiz, etengabe hornitzea. Bai, gaztei begira, nerabe, heldu, pixkat denei begira, egia umeentzako bereziki guain sortuko da Makusi, beste plataforma zera bat, aplikazio moduan eta erabilial izango dutena, orduan pentsatzen dut umeen esfortzuak hor zentratuko direla, baina bai ikusten dugu, aste honetan adibidez, irabazi arte telesaila estreinatuko da, aurrekoan aurre estreinaldian egon ginen Victoria Eugenian, kriston nerabe eta gazte pila ikusten dire, euskeraz gozatzeko gozez. Telesailekin eta irabazi arteko hortan jendian egarrez bertan eta kriston orduan ikusten da behar handi bat dagoela hor eta espero dugu primeranek poliki-poliki behar hori
identifikatzea eta asetzeko gai izatea, hortarako ere baliabideak eta aurrekontu potentia jarriz. Tira ba, ea alaxi izaten den, bien bitartean Exumar gogoraraziko diegu gure ikusentzulei euskarazko eskaintzarik ez dagoen kasuetan salaketa jartzera animatzen dituzuela, pantaiak euskarazetik eta hizkuntz eskubideen behatokitik. Eskertzen dizugu bisita, hurrengo batera arte. Eskerrik asko zuri, ongiteagatik.